Bueno, arratsaldeon eta ongetorri kazetaguneko txarla honetara. Oraingo honetan Google Lens aplikazioari buruz hitz egingo dugu. Azken aldian geroz eta gehiago nolabait inteligentzia artifizialen inguruan jorratzen duten aplikazioak ateratzen ari dira eta Google Lens honen inguruan irudiaren bitartez nolabait irudi hauek aztertu ze informazio ateratzen duen bertatik, guzti hori kontuan izan da, gero guri nolabait aukera ezberdinak eskainiko digu. Aukera horien artean, testuak itzuli, kokapenak eman, janariak, bazkariak, horien inguruko informazioa, produktuen inguruko informazioa eman, dana nolabait mobilaren kamera erabilita, ateratzen ditugun irudiak aztertuz, lortzen duguna, informazio ezberdin izango da, bale? Nahi izan ezkero, komentatu eskubian dozkazuen lehiotan eta txarlaren amaieran zuen dudak edo argitzeko aukera izango dugu, bale? Bueno, orduan, txarlarekin hasteko zer da Google Lens? Google Lens bertan jartzen du bezala irudiak ezagutzeko telefono mugikor eta tableterako aplikazio bat da. Googleek garatua. 2017an iragarri zen lehen aldiz eta ikusizko analisi erabiliz informazio garrantzitsua erakusteko diseinatua dago. Pixkalen komentatutakoa, aplikazio bakarra bezala nolabait Play Storetik deskargatu ezakegu, edo gaur egun, ez dakite azkeneko bertsioan horrela izango da, ez nago ziur, Google aplikazioa deskargatuta, bertan izango dugu aukera nolabait aplikazioa itikitzeko. Google aplikazioarekiko genuke eta bertan daukagu gero ikono txiki bat Google Lenseko ikonoarekin eta ikono hortan zapalduta aplikazioa irekiko genuke. Baina, komentatu izan bezala, pixkat inteligentzia artifiziala garatzeko sortu zuten aplikazio hau, baina bakarrik irudiak kontuan izan da. Orduan, aplikazioa ez da oso aplikazio astuna, ez du nolabait telefono oso edo tablet oso potentea behar, baina instalatzeko garaian minimo batzuk eskatzen dizkigu funtzionatu alizateko. Horien artean, Android bertsio konkretu bat, kasu honetan 6.0, gero, instalatzerako espazio nahiko izatea, esatizuet aplikazioa ez da oso astuna, baina, beti konbein izaten da, edozein aplikazio instalatu alizateko, espazio txiki bat izatea, espazioko arazoak ez izateko. Eta hirugarrengo gauza, eta dudarik gabe garrantzitsuena, interneteko konexioa. Bai wifi bidez edo bai datu bidez. Horrek ez dauka garantzia zein erbilik wifi edo datuk, baina bai derrigorrezko izango dela interneteko konexioa izatea aplikazioa deskargatu ahal izateko. Ez badakigu Androideko ze bertso dakagun, betiko trukoa erabilizakegu, eta da mobileko ajustesen sartu, eta ondoren informazio del telefono edo telefonoa buruzko informazioa ematen digun zatian begiratzea. Hemen segun ze mobil daukagun, alde batean edo bestan begiratu behar izango dugu informazio hori lortu ahal izateko. Momentu honetan Android 11 bertsioan gaude, okerrez banago, eta minimo Android 6.0 eskatzen dugu. Ez dakite gutxera lau 5 urte gutxienez
horren guran ibiliko da minimo askatzen diguna, bale? Agian pixkat zarragoa, baina horren guran ibiliko da. Orduan, zertarako balio du Google Lens aplikazio honek? Bueno, hasteko testua eskanatu eta itzuli egiten dugu. Hau da, bidai bat, ez dakit, frantzera, italiara, alemanera, txinara, ez dakit, edozein tokitara joanezkero ezagutzen ez dugun hizkuntza bat ikusi ezkero, aplikazioen bitartez eta kamera erabilita testua eskanatuko luke eta segundu bat, 2 segunden buruan gutxi gora bera, bertan itzulpena agertuko litzateke. Beraz, hori testu bat ez badugu lertzen, hizkuntza ez dugulako ezagutzen, edo ez dugulako ondo menperatzen, aplikazioa erabilitzakegu testu hau nolabait itzultzeko eta nolabait guk itzuli beharreko testu hori idatzi gabe, horrek daukan erosotasunarekin. Bigarrengo gauza, interneten ikusten duzuna bilatu, ez dauka interneten izan beharri, kalean, interneten edo zein tokitan objektu bat ikusi ezkero eta objektu horri buruz informazioa lortu nahi baldin badugu, kamera horrekin eskanatuko genduke, eta aplikazioak objektu horren inguruko informazioa emango digu. Adibidez erosteko edo nork sortu duen, non sortu duen, edo informazio asko lortu dezakegu objektu horren inguruan. Hirugarrengo gauza, QR edo barrakodi buruzko informazioa lortzea izango da. Hortarako ere badaude aplikazio bereziak bakarrik QR eta barrakodeak eskanatzeko, baina kasu honetan aplikazio honek beste gauzetaz gain hau ere egiten du. Beraz, kamerarekin eskanatuko genduke kodea, QR-koa edo barrakode normala eskaneatuko genduke, eta horri buruzko informazioa lortuko genduke. QR-kodetan eta barrakodetan informazio ezberdinak sartu dezakegu. QR-kodetan egidez, web ezberdinak, telefono zenbakiak, wifi pasaitzak, gauza ezberdinak gorde daitezke, eta honen bitartez nolabait kodea eskanatuta, gero informazioa hori lortuko genduke. Laugarrengo gauza bat, adibidez, landareak eta animaliak identifikatzea. Aplikaziorekita, kamera zuzenduta, landareari edo animaliari, nahi dugun kasua aukeratuko handuke, horren informazioa, horri buruzko informazioa esango luke, ze landare mota dan, edo zen animali mota dan, eta horren inguruko informazio ezberdina lortuko genduke. Gauza ezberdin askotan erabilitzakegu, kasu honetan, 4 adibide jarri ditugu, baina beste kasu batzutan ere erabiltzeko aukera izango genduke. Nola hasi erabiltzen? Lehenik eta behin, edozein aplikazio bezala, aplikazioa deskargatu eta instalatu egin beharko genduke. Kasu honetan, komentatizuet, lehen ere, Google Lens aplikazio bakar bezala deskargatu dezakegu, edo kasu batzutan ere Google aplikazioa deskargatuta baldin badukagu, Google bakarrik izena dauka aplikazio horrek, aplikazio hori irekita, iskina batean ikonoa daukagu, Google Lenseko ikona izango genduke, eta ikon hori zapalduta ere, gero aplikazio irekiko luke. Eta erabiltzako nolabait prest egongo ginateke momentu horretan. Orduan, betiko pausa jarraituz, Play Storean sartu, aplikazioa bilatu, aplikazioa deskargatu eta instalatu. Instalatu ondoren, instalar jarri ordez, ireki jarriko luke, abrir, eta aplikazio irekiko genuke erabili aletzateko. Ez dauka misterio handirik zentzurretan.
Orduan, aplikazioa oso simplea da. Berez, mobileko kameraren aplikazioaren oso antzekoa da, baina kasu honetan behealdean ikono ezberdinak izango ditugu. Azkeneko bertsioan, bi ikono bakarrik izango ditugu, eta ikono hauen azpian testu batzuk izango ditugu, eta testu horiek nolabait aukera hauen aukeraik izango dira. Adibidez, itzulpeneko izango da, beste bilatzeko, beste erosketa, beste janariak, hori, beran izango ditugu testu moduan. Eta, beko testu aukera hori ezkerrero eskuira mugituz, aukera bat edo bestea hautatuko genduke, eta erdiko botoi handi hontan, aukera horren nolabait irudia kargatuko luke. Itzulpenarena izango balitz, itzulpenaren logotipo hori, bilaketarena baldin bada lupa, erosketanare baldin bada karritori, janariaren baldin bada beste ondoko simbolori, eta oso simplea erabiltzeko modua. Kamera nahi dugun tokira nolabait apuntatu, eta aukeratutako funtzioaren arabera emaitza batzuk edo beste batzuk emango dizkigu. Orduan, testuak aukera erabiltzen bali metu testuekin, hemen diapositiban jartzen duen bezala, testua bezala detektatzen duena nolabait nabarmendu egiten du. Hemen txuri kolorez edo markatzen du, baina fijatzen baldin bazeate horriaren kolorea eta gero testuaren inguruan dagoen kolore hori ezberdina da. Beraz, testuarekin edo erabiltzen dugunean, testu hori nabarmendu egingo da. Orduan, testu bezala ere erabilizakegu testu hori kopiatu izateko adibidez, eta ondoren norbaiti bidali izateko edo testu horretan jartzen duena bilatzeko, ea horrekin zer bilatzen duen interneten. Orduan, hemen irudian ikustezakeguna bi ikono dira, testuarekin lan egiten dutenak, lehenengoa itzultzeko botoia izango litzateke, itzultzeko botoia aukeratu ezkero edo itzultzeko aukera hautatu ezkero, testua kasu honetan ingelesez egongo litzateke, eta aukera hori hautatu ondoren, testu honen gainean itzulpen agertuko litzateke guk aukeratutako hizkuntzan. Irudian ez da ikusten, baina goikaldean agertuko litzateke nolabait detektatzen duen hizkuntza eta nolabait emaitzaren hizkuntza. Emaitzaren hizkuntza aukeratu genduke eta irakurtzen duen hizkuntza normalean automatikoki jarrita dago, baina guk eskuz ere adierazi dezakegu zein den hizkuntza hori. Berak ez badu automatikoki detektatzen, eskuz jarri dezakegu zein den nolabait hasierako hizkuntza hori. Eta gero, zen hizkuntzatan nahiko genduke itzulpena egitea. Testua, lehen komentatzera, testua bezala lan egine bali magu kopiatu alizateko, adibidez, bigarrengo aukera aukeratu genduke, ikono hau, eta aplikazioa testua dela detektatuko luke, eta kopiatzen utziko liguke gero testu horrekin beste ariketa batzuk egin alizateko adibidez. Irudi hauetan ez ikusten, baina azken aldian funtzio berri bat gehitu diote, hemen nolabait ikusiko ez duguna, eta berez deitzen diote. Zati horretan lortzen duguna da, ariketa matematikoak egitea. Kamerarekin argazki bat ateako genioke egin beharreko formulari edo ariketari, eta aplikazioak berak formula horren kalkuloak egingo lituzke eta emaitza emango liguke. Esan dizuet, kasu honetan hori ez dugu ikusiko, ez dago irudietan ez daukago jarrita, baina azkeneko bertsioan aukera hori dagoeneko badaukagu. QR kodeak, hau ere lehen komentatu dizuan bezala, beste aukera bat da. Orduan, aplikazioa irikiko genduke, kasu honetan luparen aukera hartuko genduke, bilaketarena. Eta kamerarekin
QR kodea edo barra kode normala apuntatuko genduke, kamarak hori irakurri dezan, eta irakurri ondoren horren informazioa emango leguke. Hemen irudietan ikus dezakeguna da, webgune bat, bale? migamepat.com, bale? Baina, bueno, esan dizuet, QR kodetan telefono zenbakia sartu dezakegu, wifi seinale baten pasaitza sartu dezakegu, telefonoko kontaktu baten informazioa sartu dezakegu, webgune bat kasu honetan bezala, bueno, kasu ezberdin asko egon daitezke QR kodean sartzen den informazioarekin. Bale, kasu honetan webgune baten helbidea besterik gabe sartu dugu irudi horretan eta horren informazioa da ematen diguna, bale? Orduan, kamerarekin apuntatu, botoiari sakatu eta kasu honetan QR kode horretan dagoen webgunera zuzentzeko helbidea agertzen zaigu. Bertan sakatuta, webgune hori irekiko liguke. Bale? Nahiko eroso da zentzu horretan, gauzak irekitzeko QR kodeak momentu honetan museotan edo horrelako tokitan oso erabilgarriak izaten ari dira, ez dagolako behar hori panelak toki guztitan, hizkuntza guztitan jartzeko behar hori nolabait ja ez dago. Hor bakarrik panel bat jarriko genduke QR kode batekin eta QR kode horren bitartez webgune batera bidaliko genduke eta webgune hortan hizkuntza ezberdinetan izango genduke informazioa, bideoak, soinua, horre museoak edo danalakoak aukeratzen duena jarriko luke, bale? Batzuk bakarrik gauza bat, beste batzuk denetik jarriko lukete, hori kasuaren arabera, bale? Azkenean QR kodeak egingo lukena izango litzateke, webgune bat gorde, kasu honetan bezala, eta bertara bidaliko liguke, eta bertan lortuko genduke ikusten ari garen obraren informazioa edo danalakoa, bale? Erabiltzeko beste modu bat. Bueno, produktuak bilatzeko, bale? Ere erabilitzakegu, lehen pixkat komentatu bezala. Argazki batean edo fisikoki bertan ikusten baldin bagaude, adibidez, aplikazio irekiko genuke, kamerarekin beti bezala objektuari apuntatuko genioke, hori nolabait ikus dezan eta analizatu dezan, eta luparen ikonoari sakatuta berriro ere, aplikazioak interneten horren inguruko informazioa bilatuko luke eta eskainiko luke pantaila txiki batean. Behaldetik hasita, pantaila txiki batean horren inguruko informazioa agertzen da. Kasu honetan, Amazonen erosteko aukera ematen dugu, baina, informazio lehio hau ere, goruntzei igo dezakegu informazio gehiago ikusi ahal izateko, eta bertan erosteaz gain, beste webgune baten sartu ahal izateko aukera izango genduke, horren informazio gehiago ikusi ahal izateko, adibidez, produktuaren konposizioa, edo beste, edo zer gauza, kasu honetan, ez dakitzen garbiketarako da, Natural for Dogs, txakurren garbiketarako produktu bat dela esango nuke, kasu honetan, jakin nahiko bagendu, produktuare inguruko informazio gehiago, aditzen zeinek egiten duen produktuari, tresna hau erabilita, tresna aplikazioak produktuaren inguruko informazio bilatuko luke eta bekaldeko pantaila hortan agertuko litzateke horren inguruko informazioa, bale? Eta hau, produktu ezberdinekin egin dezakegu. Gero ikusi dugun bezala ere, janariarekin egin dezakegu, edo beste, baina helburua azkenean berdina izango litzateke. Erosketako ikona aukeratuko bagenuke, ondoan dagoena,
horren inguruko informazio emango luke bakarrik, bale? Erosketarako, ikusi analizatu duen produktuaren erosketarako informazioa, bale? Bueno, beste erabilpen bat, landareak eta animaliak bilatzea. Bueno, oso tipikoa izan daiteke, mendira pasea jotea edo, paseora besteria jotea, eta animali bat edo landare bat ikustea, lore bat. Eta lore asko gustatu zaigu, baina ez dakigu zein den lore hori. Ondoren erosi alizateko eta etxean landatu alizateko adibidez. Aplikazio hartu, ireki, animalia edo landarea nolabait kamerarekin apuntatu, eta luparen ikonari emango genioke, eta horren inguruko informazioa itzuliko liguke aplikazioa. Kasu honetan txakur batei argazkiatari jogu, eta bertan ematen dugu nolabait, ze txakur izan liteke, grifon, nibermaiz, labradoodle, pugi, hor informazio bilago ere ikusi zakezu, hori nolabait, erlazio izan ditzaken informazioa da, bale? Txakurrekin eta zailo izan deke, eta landarekin ere, kasun batzutan, batzun eta beste batzun arten oso antzekoak baldin badira, igual pixkat gehiago kostatu latzeke informazio zehatz bat ematea, baina hemen esaten duen bezala resultados relacionados, bale? Antzeko ikusitako emaitzarekin zer ikusia duen informazio emango liguke, bale? Produktuekin asko zehatzagoa izango litzateke landarekin eta animaliekin baino, bale? Azkenen produktu bat produktuen artean ere desberdintasunak egoten dira, baina argiagoak izaten dira animalia edo landaren artean baino. Baina oso erabilgarri izan daiteke kasu askotan. Beste erabilpen bat, kaleak eta eraikinak bilatzeko. Beti bezala, aplikazioa bera kamaran antzeko sistema dauka, beraz, berdin jarraitzen dugu, nahi dugun informazioa kalea da eraikinari nolabait kamerarekin apuntatuko diogu, eta horrek gure nolabait ateratako argazki horren informazioa emango digu, zein kale dan, edo eraikinaren informazioa, zein izan den adibidez arkitektoa, noiz eraiki zen eraikin hori, eraikinaren garrantziaren arabera, informazio gehiago edo gutxiago topatuko du, azken finean guk interneten eskuz bilatu ezkero ere, hori gertatzen delako, segun ze garrantzia daukan eraikin horrek edo kale horrek, interneten horren inguruko informazio gehiago edo gutxiago dauka. Eta aplikazionek egiten duena da, ikusten duen irudi hori aztertu, eta aztertu eta gero lortu den informazio horrekin, Googlean edo interneten bilatzen du informazio hori, gero guri erakutsi ahal izateko. Beste aukera bat. Bazkaria edo, janariekin ere, likagaiekin lan egin dezakegu. Kasu honetan, besteekin bezala, lupa erabiliko genduke, edo janaren ikono hau, sardexka eta labana daukan ikono horrekin ere lan egin dezakegu. Orduan, adibidez, errezetak lortu itzazkegu, irudia lortuta gero, interneten bilatuko luke zer den produktu hori, eta produktu horren inguruko informazio emango luke, adibidez, lehen komentu zela, errezetak, zeintzuk dian hori sortzeko behar dian osagaiak, eta sukaldatzeko metodoa edo sistema ere, azkenen errezeta bat.
Vale? Zenbat kaloria dauzkan, janaren inguruan normalan ere bilatzen dugun informazio hori itzuliko liguke emaitz moduan. Vale? Eta, azken finean, gaur egun Google erabiltzen baldin badugu edo zer gauza bilatzeko, prozesu hori pixkat errazteko erabilizakegu, bale? Kamararen bitartez gu ezer idatzi gabe, informazio hori lortu ahal izateko. Orduan, kasu askotan lana erraztu egingo dugu. Batez ere ez, bazakit produktuak lortzerakoan ez bakizu produktu hori nola deitzen den, zein den bere izena edo zein den produktua fabrikatzen duen enpresa, azkenean kamararen bitartez irudi bat aztertuz, nolabait produktu hori identifikatzea lortzen du, eta berak itzultzen duguna informazio moduan beste guztia izango da, nok sortu duen zer den produktu hori, non erosi dezakegun, produktuaren inguruan lortu dezakegun informazio asko, baina hasiera batean ideiarik ere ez baganukan nondek hasi, honekin irudiaren bitartez hasten gara hori bilatzen, bale? Eta, hauxe izan da guztia, ez dauka beste aplikazioa oso erresa da, ikusi egun moduan gauz ezberdinak bilatzeko erabilizakegu, baina prozesua beti, azken finean, beti berdina da, bale? Aplikazioa irekita gero, kamera bat izango balitz bezala, argazki aterata, horren informazioa itzuliko dugu aplikazioak, bai? Honen inguruan dudarik badaukazue, idatzi komentarioko atalean eta oraintxe bertan erantzungo dizuet. Eta, dudarik ez badakazute, plazer bat izan da niretzako pixkat hau argitzea, ikusi ditugun irudiak ere ez dira azkeneko bertsioarenak, baina nahi izan ezkero, aplikazioa eskargatu, probatu, beldurrik ez izan, oso aplikazio erraza da Google Lens aplikazio hau, eta ez dago nolabait aukerarik ezerrizorratzeko ez dago, bakarrik nolabait gauzak bilatzeko aplikazio bat da, eta ez dauka misterio handirik nola erabili, bale? Arazorik baldin badukazue aplikazioa deskargatzeko, hau da, Play Storean sartu ezkero bertan Google Lens idatzi eta bilatzen hasi, eta ez badezue nolabait aurkitzen Google Play aplikazioan aplikazioa, segura asko, lehen komentatu zuen bezala, Google aplikazioa instalatu daukazuelako da, bale? Google izena da, beste aplikazio horren izena. Beraz, dakazue Google Lens, dala ikusi eguna, baina badago beste aukera bat Google aplikazioa instalatzea dela, eta Google izeneko aplikazio hori instalatuta, bertatik irik ezakegu gero Google Lens aplikazioa, bale? Google aplikazioa ireki, bertan bilatzeko karrato izango genduke, eta karrato horren iskinan, bilatu beharreko testuaren karrato horren iskinan, Google Lenseko ikonoa daukago. Google Lenseko ikonoa lehen ikusi dugun bezala, hau izango litzateke, hor zonoan ikusten dugun karratu moduko edo formako hau, gorri hori urdin eta berde kolorekin, hau da Google Lenseko ikona. Beraz, ez badigu uzten aplikazioa instalatzen, bilatzerakoan ez duelako topatzen, bakarrik Google izeneko, hau da Lens izenatik kenduko genduke, bakarrik Google aplikazioa bilatuko genduke, eta
segurasko aplikazio hori ere instalatuta daukazu dagoeneko, eta horren bitartez, bertan bilatzeko karratuan, eskubialdean daukazue bi ikono, bat mikrofoarena, ez idazteko aukera bat izaten da mikrofono bidez guk ahoz esan zer bilatu nahi duen, eta bigarrengo aukera eskuinaldean dagoena Google Lenseko ikonoa da, bale? Bertan zapalduta Google Lens aplikazio irekiko luke, eta hemen ikusi dugun bezala, aplikazio irekiko luke, kamera izango alaitz bezala, eta bertan egin barreko gauza bakarra da, kamerarekin aztertu nahi dugun elementua apuntatu, eta zuzenean aplikazioa lanean jarriko litzateke, eta horren inguruko informazioa ematen hasiko litzateke. Bai? Bueno, hoxe izan da guztia. Dudarik edo ez baldin bakazute, ez dut komentariorik ikusten hemen. Plazer bat izan da zuekin momentu motz hau pasatzea aplikazio hau komentatzen, eta animatu zaitezte kazetaguneko ikastarren bat egiten, bertan kazetagunetan bertan ematen direnak, edo urrunekoak, edo beste txarla batzuk ere, ikusi nahi bali duzu ere, txarla hau grabatuta geratuko da, edozein momentutan ikusi alizateko, eta hau bezala beste txarla guztiak. Kazetaguneatik kanalean ikusten zaudete, eta bertan daukazue txarla hauek, ematen dugun txarla guzti hauek, bertan izango dituzu ikusgai edozein momentutan. Gogoratu nahi dizuet, aste honetan ere txarla hau ere badokazuela, baina gaztelaniaz, ostegunean, eta hilabete honetan ere badauzkagu beste txarla batzuk, beste hitzaldi batzuk, oraintxe bertan esango dizkizuet, consejos de fotografia, eta gauza bera, baina euskeraz argazkintza mugikorreko aholkuak, hilabete honetan dira, horiek izan dira emango ditugun ikusiko dituzuen hitzaldiak, beraz, animatu eta bildurri gabe probatu zazue gero zuen smartphone eta tabletetan aplikazio hauek, Ondo izan eta hurrengora arte. Agur!